kaixo nerea. Kaixo, Lander. Ongi etorri Txatxilipurdiko podcast berri batera. Hirugarrena du, ja. Ja. Goiaz bidea egiten poliki-poliki. Polit, bai. Gure asmoa izen da, Txatxilipurdi elkartearen inguruan egosten dien gaiak, hitzak emuan erabili, eta ona mai honetara ekartzea, hitz egiteko, eta patxadaz lantzeko. Ideia oso polit, ja. Bai. Eta gaurko honetan, ondela denboratxo bat abiatu ginoan lanildo bat hartuko dugu, elkarte barruan hartu ginoa. Izen zala, harremanak, konstiente izan, harremanak zila gure eguneroko lanan oinarri nagusia, kontrolatu ginoan tresnak behar gino zela, harreman horrek alik eta osasuntxuenak eta sanuenak izateko. Eta bilatzen, topen ginoan komunikazio ezbortitzakin, eta Nerea Mendizabalekin. Eta gaurko honetan, Nerea Mendizabal gonbidatu du. Esker, narekin kontatzearen. Eta, ondo eruditzen bakatzu orkesperekin hasiko gaz, Nerea. Eta ez dut zaitxuta orkestuko nik. Zein da Nerea Mendizabal? Bueno, deskurritzera inaizen pertsona bat, oinik. Bai, eta horrela, aurkezpenetan, bai gustatzen zait, aurkeztea ikasten, jarraitzen detena, berezikinei apasionatziten gaietan, eta hau da, bai harremanak, bai komunikazioa, hasiera baten, gizarte hezkuntzakin, psikopedagogiakin, alderdi humanista hortan, zentratu nintzen. Eta, hortik iritsi naiz, gaur egun egiten duten lan parte gehienea, bai gurasoekin, irakasleekin, formakuntzak, eta itzaldik, eta ikastarok, eta akonpainamentuak egiten. Eta materialak sortzen, bai, ez? Horrek ezkenian dedikazio edo implikazio bat eskartu blako. Eta gero, maila pertsonalian dare, gauza asko ez da. Ama, eta una, aizpak, neak, Oso ondo. Balaxen Nerea Mendizabal, Nerea Mendizabal esotu ginoan komunikazio esportitzan bitxartez izango zen. Hortan zabizelako, eta zure esan duzu bezala lanan zatea hundi bat komunikazio esportitzan bueltan, harremanen bueltan garatzen duzulako gaur egun. Zela, topo inzinoan zu, komunikazio esportitzakin. Esaten hasi naizen bezala, bukatu nunean gizarte hezkuntza eta psikopedagogiak, amatasunan deia goizu izan nuanik, ez? Eta... Zer urtekin, zer zian ama? 24 aurdun, 25ekin izan zen lehenen gau semea. Eta... hor nahi nun baita ere ez da, urte horiek dedikatzea omen zaintzai eta hola. Eta bide batez, bai ordunaldiko prestaketa eta lehendabiziko urte horietan talde, faten parte hartzen nun, eta han, hasi ginen, masajeko aurrei ere, masajeak ematen, eta hortikan etiranu, aur masajeko ezitzailein nintzen, eta aur masajeko elkarteko kongresu hauetako baten, goiz baten tailertxo bat jarri zuten komunikazio ezbortitzekoa. Ni ordurako esnean ligan eta laktantzien dabar, eta hor aginen liburuak komunikazioan, erlazioan, eta interes eta motibazio handian aukan, eta horiek lantzen, da jasian izan, baina tailer hori topau nunean, esan nun, hau da. Hemen dago dana, eta oso modu strukturatuan, ulertzeko errexian, eta horko tailer hori eintzan momentuan, han zeuden pertsonekin hasi nintzen kontaktuan jartzen, han bertan, eta, hemen Euskal Herrin, Espainian, ez zeon bat ere erresa, Espainian indikan ez zeon formatzaileik, komunikazio ezbortitzekoak, bat zeon kasi Pilar de la Torre amaitze hartzeola, eta orduan arekin, ekarri nun Euskal Herrira, eta gero ni, hilero juten nintzen Madrila, urte askotan, formatzea, eta urte askotan blokeauta egon da, komunikazio ezbortitzeko zertifikazio prozesuei blokeauta egon da, baina, desblokeau zanean, nik ibilbide luzean okaina, eta, motz, askarri izan zen, ez? 嗯 Ja. Alaxen topo inzinoan beraz, eta alaxen gero,
bihurtu zinan aditu komunikazio esportitzan, aritu. Aditu itzorrek ez, Ja, bai, aditu deitzen baldin badio, hortan, ez da, sekultuetelako, eta hortan nabilelako, eta jarritzelako, bai. Eta liberian, batzutan, ez, aditu hitz horiek, esperto eta adituak, emateu ja, ez, gehala, eta horretik zizut, nio indikan ikasten jarraitzet, eta bindikan ere zailtasun eta gabezikin, ez, baita. Bueno, esan dut, guk hartu ginela kontzientzia, ostras, gure lanean, gure eguneko lanean, aurrekin, nerabeekin, baina baita gure artean, baita udaleko teknikari, udal ordezkariekin, basoko gula harremanak, eta harreman askotan, gatazkatxoak ziela ere, eta askotan galduta sentitzea inala nola jokatu honen aurrian, ez? Gatazken kudaketan, edo harreman osasuntxu horrek zela sustatu zela egin. Gabezi hori bagain neukan, elkarte moduan esaten dute, pertsona moduan noski, dukitzen dugulako. Ez dakit gabezi hori, erutxune hori, antzematen duzun jendartean badagola, ez? Harremanak osasuntxuak izateko, hori, falta jakula, tresna falta jakula. Bai, interesantea da, jena izan galdera, eta, gustatzen zein nahi olakotan ebai, ez? Ez jutea erantzun bakar batea, ze uste bestela ez deula errealitate guztia jasotzen, ez? Orduan, gustatzen zait ikustea jendartean edozeinek, norbanakoak eta baita elkartetan dare, gauza asko aigeala egiten ez bortizkeritik, bale? Bortizkeria ulertuta molesti, min edo distantzia eraikitzen duten edozein elementu, eta beraz ez bortizkeria gerturatzea edo zaintzea edo egiten digun beste edozein elementu. Ez da, orduan, harremanetan, bortizkeritik urruti, ez bortizkerian barruan, gauza asko egiten ditugu modu naturalean, eta esfortzuik egin gabe, eta horra igea, ez da, norbestea eta interesatzen, eta laguntzen, eta eskola botatzen, eta goxu hitz egiten, eta galdetzen, eskatzen, hori danok egiten dugu, ez? Baina baldintza favorableak eduki behar ditugu, ez da, hori gertatzeko. Eta liberian, gure ez gaudenean, gure honenean, presiopean gau baldin gaude, besteak erresa ez baldin badigu jartzen, eta gero, gehitzen maizkio, gutako bakoitzak dauzkaun, zauri, patroi, ez? Izaeran parte dauzkaun horiek, noski, harremanetan eta elkartetan eta lanbidean, eta harremantzen nahi gehan momentuan, noski, hartetzen zaizkigula bortizkeria deitzen dion jarrera, jokaera, asko baitare. Ulertu aldo bordizkeria zerbait fisiko bezala, ez? Edo jarrera oso bortitza dauzko gunean, ez? Bata bestiakin. Baina hori bai ikasi dugu zurekin bai, ez? Bortizkeria edo bortitz izatea edo violento izatea ez tala horren beste haien nabaria dien jarrerak, ez? Hoi da. Nik, hau ja, maia pertsonalean, ez? Komunikazioz bortitzakin topoin unean, ni petzatzen uni ez nintzala bortitza. Porque nintzen jartzen agarrasika edo agresio, ez da nire estilua, ez? Orduan, nipetzen nun, ni ez nintzela bortitza. Lehenko zaplastekoa hor jaso nun, ez? Jabetzen, nuntzion eta nolakoa zan nire bortizkeria, nirekiko eta harremanetan, eta, bai? Eta hori izan da niretzako puntu importantetako bat, sozialki ulertzen dalako violentzia, normalean nahiko adoseoten geha danok, jotzeo, iraintzeo, agresio horiek, baina bortizkeria askotan isiltasun batean, edo komentario batean, edo xasta hortxe sartzen ditugun, gauza horietan, molesti eta min eta distantzia asko sortu ezagun gauzak dira, Argun hori, claro, eta harremanetan ezin horietatik eskapau, eta hor, esango nuke, gizarteare gure paradigman gauzak funtzionatzen, hau Marshallek zatezun, 8.000-10.000 urte dara matzagula, gauzak esti joaztenian nik nahiko nuken bezala, edo lortu nahi deten hori, ez datenian lortzen, jotzen deula bortizkeri taktika mota desberdineta, ez? Orduan, honen azpilan, da hon bizio edo paradigma da gauzak ikuste jugulako zer dago ondo, zer dago gaizki, zer da zuzena, zer da okerra, zer da justua, zer da ez da, eta horren baitan, jungo geha, hartzea, bakoitzak dauzkagun teknika edo taktika, preferituenak, ez? Bakoitzak egingo dago, bere kaldabena, ez da? Aldaen moduan. Eta hemen dago beste gako bat,
zurekin bai ikasi duguna, gure metodo bortitzak, gure harremantzeko modu bortitzak, horrek ere ez dira onak edo txarrak. Eta, bueno, bortitzak izango gara, ero jarraituko izaten bortitzak, alaxe beste modurik ez dugulako, ero momentu horretan hori erabaki dugulako, kontzientzia gabe. Bai. Eta hori da gehien atraitzeiten nahi komunikazioz bortitzetik, ez? Ze modelo askotan entzuten deu, eta jarraitzi jugu, ez da epaitu behar, da ez kritika, eta ez izan bortitza, eta ez azarra, eta ez jarri agresibo, eta claro, hori nahi deula, eta gizaki askok nahi deu hori, baino ez da erreala, ez? Hau da, gizaki bezala, nik uste humanua, ez? Gizatiarra dela, oantxe bertan esan dezun bezala, momentu batzutan, egoera horrei aurreiteko, ez topatzen estrategi eraginkorra hoikan, kudeak eta hortan, ez? Modu zaindu baten, edo modu aldeuna egiten dugu, ez da, aldegun hortan, ez du esan nahi justifikauta da honikan, eta, ez, aurrea hola jarraitu behar deunikan, baina bai lehenengo, ez, komunikazio bortitzak hortan lagundu nahi gula, ez, ulertzen bortitzak, edo bortizki aritzen gehanean, gure ze arrazoik zerk bultzatzen gaitu, ez, nola zerk eramaten gaitu, aktua dauden bezala, eta horrekin ulerkorrak izaten, ez? Ulerkorrak izaten, egoera hortan, lehenengo, pieza importante bat azileik eulako ikusten, ez da? Gizaki danok, gure beharrak asetzeko, aktuatzen edo jokatzen nahi galako momentu oro, ez da? Eta batzutan modu torpean egingo dugu hori, eta beste batzutan, modu osasuntxuo edo zaindua hon, ez? Orduan, bizi horrek nei, Lasaitu, iriki eta esperantza emateit, ez? Ez hor gelitzeko, bale, nola danako laite den, pues nire alaixe gaizkirten dit, gaizkitzen ditut, baina zeingo dugu, hau naiz. Ez puntu hortan, baizikan ulertzen maila hortatikan, askoz, ez? Probabilidade gehiago laizkelako, norbeakine, ez? Ondo tratatzen hasi eta evoluzionatzen edo zaintzen juteko beste estrategi batzuen bila, ez? Bueno, komunikazio bortitza, hortzen definituta. Oso, elkarrizketa azaleko izango da, baina, pixkaiz bat egin dugu. Komunikazio bortitzaren gakoa edo helburua ez da, eta hori behin baino gehiagotan aipatzen duzu, ez dela besteak egingo den hori aldatzea, edo jarrerak aldatzea, helburua ez da hori. Eta helburua plantatzen da, komunikazio bortitzak bilatzen dena dela, konexioa aurkitzea, pertsonen arteko konexio hori. Zailena. Azaltzeko, bentzua nahi bentzat, beste gauzako oso tangileak edian, eta bitu, ulertzeko errezadia bezala, konexio hori, ez da, kontzientzia jartzea pertsonen arteko konexio horretan, eta niri konexio hau nahi dut, pertsona honekin nahi dut konexio hori zaintzea, eta horretarako balia jarri izan da, komunikazio bortitza. Bai. Nik lehenengo aldiz, hola, konexio hitza, komunikazio bortitzean entzun nun, porque no ez dela konexioa gehiago, teknologiakin da, hasta kipa, hola. Baina konexio hitza eneire, hola itezizan, oia, berra, zertaz dijoa hau, nola da, ez? Nahi gustatzen zaite konexio hitza esaten deunean, edo nola bai komunikazio bortitzan barruan bilatzen dana, da bat egite hori, edo sintonia hori, edo topatzea. Izan leike elkar ulertzea ere, ez da? Baina, aratago dijoa, bai? Ze konexioan, emateu gaina, konexioan zutanik amek konektauta, eoteko, intentzionalidade hori dakaun, baina konexioa lehenengo komunikazio bortitzan norbeakin da baitare. Orduan, zezan nahi du konexio horrek, nertzako da, badakat intentzio edo gogo bat, deskubritzeko, ezagutzeko, ikusteko, ez? Zei da pasatzen ere barruan, eta orduan, konektauko naiz, nerekin. Eta zertan konektauko naiz? Konektauko naiz, nire korporalidadeakin, nire gorputza ontsi bertan nola dago, nire burua edo nire burutazioek mundi dabiltza, konektau naiteke ze emozio dauzkaten, ze, desio, edo behar, edo dauzkaten. Bale, nire intentzioa hori deskubritzen jartzea desberdina da, nik nire buruai esatea baino, venga, nerea, lasai onberdezu, eta ondo espresa bertzea hemen, eta berdanak ondo enten itzei zuen, eta berritze egokiak ibiltzei juzun, osea,
Ez? Hor baldimanao, hain naiz nire buruai lortu nahi arazten, edo emaitza batzuk, edo jokaera jarrera batzuk eukin nahi izaten, ezta? Eta intentzio oso desberdina da, gauza bat lortu nahi deten, edo, ikusi nahi den, a ber, ui, nola nagoen, ez? Hori nirekin konektatzen nahi zen bezala, interakzioetan edo harremanetan nagoenean berdin, eta klaro, hau roi honean da sintonian da errexa errexa da konexio hortako ez deulako esfortze hondikin ber. Baina klaro, zu nahi dezuna, eta ni nahi dena espaldin bada berdina, Akietan gertatzen da. nire barruak nik zen nahikoet, nik lortzean nire den hori, zenek pentsatzet nik arrazoia dakatela, zen nik pentsatzen hori dela honena, hori dela inberko zendukeena, inkluso batutan zure bebe arrez, eta hor ja, jartzen ez gaina, ez? Hor intenzionalidade hori ez da, benetan, ez, gure artean fusio hori, elkarru lertze hori, sintonia hortan, baizikan, zu aldatzen, zure gandik nik zerbait lortzen, ez? Orduan, bueno, konexioak pixkat, nahi hitz bezala, hitz bezala gehiago laguntzeit, ez? Badakat gogua, edo bakat espazioan ere barruan bestea eta zerbait gehiago ezagutzeko, deskubritzeko, ze horrek eramango nau konektatzea, ez da? Beste aldian ere ze pasatzen nahi dan. Nola sentitzotean, ze esperientzia ukitzen nahi dan, nola bizitzen nahi da, ontxe bertan, berak nahi duna, eta nahi ez detena. Piskat hortikan nahi damaten hau ez, konexio hitzorrek. Bueno, guk konexioa, komunikazio bortitza, bortizkeria, bueno, poliki bagoiaz, ulertzen, edo piskat lan gaiten, geure egiten ere. Claro, komunikazio bortitza, darri tresna mordo bat, harreman horretan trebatzeko, harremanak osantxo irateko trebatzeko, ez? Komunikazio bortitza aukeratu ginoanean eta hortan foku jarri joan izan zen, eso zer zehatza plantatzen zebala ere. Oinarte hitz egin duguna oso lainoa gelitu alda, ez? Komunikazio bortitzak laino hori geisten dago eta metodo bat, egiteko modu bat plantatzen dago. Eta hori bai da, igual beste matresnak ez da ben eskaintzen. Beste hausnarketa eta konexio bat hori, eta hau zela egiten da. Bai, Lander, nahi hau da, gustau zitzaiana asko, ze nik nentorren gizartezkuntza eta psikopediagiako ikasketetatik, eta hor, karreran, klaro, entzuten lan dute ikasi eta aprobatzen ditula gatazken kudeaketa eta empatia eta asertibidadea, eta hori nik banakin aprobatzeko aina jartzen, ez? Baina gero hori gauzatzen, ez? Praktikara ematen eta egunerokotasunean txertatzen, ni oso motz neon, osea, ez? Ez nintzen iristen, da estruktura hori, ez? Sinpletasun hori irakurtzeak orduan zatzula, ala, mira, ze errex, ez? Ikustean, edo horrek asko lagundu zin, ez? Eta leheno esan deun galderekin, esan dizu, bai, oinartekoan haiginean pixkat abstrakto, edo, ez, maila goragoko baten, eta oin, hankak jartzen laguntzen diu, ez, struktura konkretu horrekin. Baina beraz importantea konexioarekin esan deuna, porque konexio hori autentikoa, benetakoa, intentzionalidadea hortan ez dakatenean, oain, izin laikeu, gauza konkretu hortaz, eta modeloak eskaintzen digun pauso edo elementu hietaz, hori, konexio hori benetan autentikoa ez baldin bada, oso gauza mekanikoa, hotza, artifiziala, zuerta holaike, eta horrek, ointik eta gehiago urrutiratze gaitu. Justamente, komunikazioz bortitzen helburua konexioa danean da, alik eta kalidade konexio altuena sortzea, ez? Eta hitzak, ordu nola hitz egiten mait, eta hola esaten maiot, oso artifiziala edo ditu daitek, ez da? Inkluso helburua baldin bada hasieratik, ez nik gare egiten, ez komunikazio bortitzaren helburuak, baizik eta beste zerbait, ez? Nire bestea aldatu nahian. Manipulazioan ere, Tresna erabilia dugu manipulatzeko. Claro, oso erresa jartzeigu. Bai, Oso erresa jartzeigu, eta niretzako hori da baita, zintzotasunez, ez da, nahi deunean, revisaten, ni behintzat behin da berriz revisau bernaiz, a ber, nondik hain naiz? Hitzak oin oso ondo dakit, hola eta hola, esaten, ez? Baina hitzoiek zertaz daude jantzita, bale? Bueno, orduan, konexioan lortu nahi dugunean pertsona batekin, gure buruakin, konexioari albidetu nahi dugunean, edo nahi dugunean bidea egin horretan, komunikazio bortitzak
urratxo batzuk eskaintzen duzku. Eta ondo egiten jatzu, urratxo horrek repasako. Venga, bien artean jongo gea. Bai. Lehenengo... Nik esango nuke urratsak jarri ditzazkegula orden baten, baina ez dela importantea orden hori. Vale? Marxalek ematetu, fokoa ze elementutan jarri nahi deu atentzioa, vale? Eta horietako bat izan daiteke, gertaerak edo, ez? Adibide bat jarri aldugu. Bai. Ze adibide. Egoera bat. Bueno, hau seme-alabekin askotan gertatzen zaigu, baina nik harreman pertsonaletan helduekine gertatzen zait. Elkartzen gala lagun artean, edo etxean famili baskari edo baten gaude, eta, mira, ontsi bertan hundakaun mobila! Eta oin, hortxe geldi genitun, ze hemen oso, mintutzen dituta gaude, eta, baina zemat aliz gertatzen zaigu, gaudela, eta klink, eta klank, eta, inkluso ez, bakoitza pixkat gure aira gaudelako, izikan, inkluso, konversazio bat, ai, Marshall, ai, txoin, a ber, ze urtetan guan zan, esateu, eta berriz ja, hemen dago, ez da, interferentzia hoitzen. Bueno. Olako gora bat, eta gora horrean pertsona bat asarretu alda, deseo oso senti balda. Bai. Gora hori jarriko dugu iritzen mahatzen. Vale. Eta komunikazio bortitzaren urratxo hori, lehenengo urratxa aztertuko guna izango da, behaketa. Bai. Behaketa objektiboa. Vale. Claro. Zor, behaketan ere egin laikeu modu subjetiboan edo objektiboan. Vale? Eta hauek diferentziatzen ikastea importantea da. Ze batzutan ez gehiago hartzen. Vale? Imaginau, mugikorra hartzen dezula, eta niz dizut, ostia, Lander, zer respetu falta da hori. Eta, azte ba naiz kontatzen, ze pasada bata? Eske, kristo respetu falta eukidu Landerrek, porque hai ginen, isketan, eta mobil hartzeu, eta hor jarri da bere, eta ni esplikatzen nahi nitzan, eta hori ez da iten. Orduan, kontatzen nahi naiz, modu subjetibo baten, ze hain naizeten zuk zer etzen du nik egin ber, zer dan, modu generalotan. Orduan, objektiboa izango zen, mentxe dazkaun kamera hauek, guantxe, grabatzen, jaso dutena. Eta zer da jaso dutena? Baitzeiten eginela, eta momentu baten, zuk mugikorra hartu dezula. Eta hasi zehala, mugikorrai behiratzen. Hori izango zen. Eperi gabe, balorazio gabe, da ikustea kamerak zer jarri daren. Bai. Como mucho, igual nik hemen esan dutena, Lander, itzeiten nahi naiz, entzuia zu, lako zerbait esan mandet, hori jaso du kamarak, ez bakarrikan ikusi dana, baizikan entzun dana. Oso, lehen urratxa beraz, behaketa objektiba. Bigarren urratxa litzake horrek, gertaera horrek, niri sortu doztana, sentimendua sortu doztan hori. Bai. Orduan, hai balimaga ikusten, zuk hori da, nei ze gertatu zaiten, hai balima naiz behiratzen, ikusiko nuke, nik, ostras, hori gertatzen nian, irritazio, aserre, frustrazioa, sentitzetela momentu hontan, ez? Behiratuko genuke gure ze impactu eukidu honek. Asaretu naiz, tristetu naiz, edo... Frustrau naiz, hori da. Eta hemen diferentziatzen interesantea da, ze batzutan emozioak oso agerikoak eta garbilak dira, baina beste batzutan, sentitzet ez ditela errespetatzen Landerrek. Imaginau, ez? Inkluso zuri ez da behizut, ez naiz errespetauta sentitzen, Lander. Ze sentitzen duzu, ez naiz errespetauta sentitzen. Claro, nola sentitzet jartzet, emateu sentimentuta zain naizela. Eta hemen, komunikazio bortitzak ere, elementu hauetan, bai laguntze digur desberdintzen, ez da? Zer dia sentitzen deuna, eta zer da pentsatzetena. Vale? Porque nahi izena da pentsatzen, zuk ez diazula errespetatzen. Eta hori ez da sentimentu. Hori ez da sentimentu. Hor, ez da ikastaro, sapon bat, baina... Garixen espres, bai. Orduan, nola sentitzen naiz, pentsatzetenean ez ditela respetatzen Landerrek. Ostras, frustrauta, impotentziakin, edo minduta, bale? Bale, Lehen urratxa, behaketa objektiboa, bigarren urratxa sentimentuak, hau da, pertsona bat aukeratuta zela sentimentuko inaken, eta gero mendator agian hirugarrena eta klabe dan elementua dala zuk sentitzen duzun, kasuntan ere, zuk sentitzen duzun horren azpian, zer dago, ze behar asetu gabe dago, ez? Lander, oinarteko paradigmak, esan digu, ni azarre frustrauta eta impotentzinik nago, zezuk, mugikor hartu ezu. Zezuk, hori etzen duen imer. Zezuk, ez diazu errespetatzen.
Bale? Oin arte egiten deun lekturak, ematen gu gure emozioaren erruduna edo arduraduna edo provokatzen duna bestea dela. Eta orduan komunikazio ezbertitzak esatigu, ez, kontuz. Gure emozioen ardura edo gure emozioen jatorria gure beharretan dago. Eta horretik esatigu, identifikatzea beharrak izan laikela parteik importanteena. De hecho, gatazketan, gatazkara eramango gaituna hori izatea, ez identifikatzea bakoitzaren beharrak eta engantxatzea estrategietan. Orduan, kasu hontan, nire haserre, frustrazio, irritazio horren atzean, zehain naiz aldarrikatzen, zehain naiz zaindu nahian momentu hontan, eta ez deten aukizuk mugikor hori hartu ezunean, hori deskubritzen jarri naiteke, ez da, eta izan naiteke, behar badanik, nahi detela, edo baloratzetela, ez da, hartu eman horiek, esanguratsuak, eta konexio hori, eta partekatzeak, eta... Errespetu izan alda? Errespetu ere izan lehike, bai? Kontua da, errespetu hitzak, karga handia daka, bai? Eta orduan, galdeko antzatan, niretzako zer da errespetua momentu hontan, ze esan nahi dauka errespetuak, ez? Eta imaginatzen, pues igual, ni hemen zerbait esplikatan ebali naiz, eta zuk hori iten bazu, mugikor hartzen bazu, niretzako errespetu izaleke, nire esana, edo esaten nahi naizen hori ere, aintzat hartzea, edo, ez? Ni ere entzuna izan nahi dut, eta orduan niretzako errespetua igual hortik handaka, eta hori igual hobeto. Piskat gehiago esplikatzea, errespetua berdet esatea baino. Bueno, beraz, behatzen du, objetiboki, gertatuan horrek gure barruan sortu dozkun sentimentuak edo antzematen du, kasuntan pertsona batena, nera zuria, eta sentimentu horren azpian daren azetuageko beharrak zintzu dira identifikatzen ditu. Bai, eta behar horiek balore bezala ere izan daiteke, bale? Behar hitzak ere nik komunikazioz bortitzan lehenengo alizora entzuten unian, beharrak, zer dira beharrak, ez? Beharrak, baloreak, anelo bezala, ez? Jartzen ditugun gauzak dira, eta gainak gizaki guztiok konpartitzen ditugunak. Nor ja, urratx batzuk ja emanak ditugu. Ulertu dugu egoera. Gero gure, kasu honetan ez, nera zure egoera, ulertu dugu. Eta azkenengo urratxa izango litzake, bale. Eta horren aurrean zer. Eta horren aurrean zer, zeuen ja pasako gineke laugarren elementua da, eskaerak edo ekintza konkretuak. Ze beharretan, normalean, nahaztutzeitugu beharrak estrategiekin, laugarren elementu honekin, bale? Eta, nik beharretena da, nire sana aintzat hartzea edo konpartitzen nahi ganean, bale? Pues, armen pertsonen artean konexio eta hartu eman horiek, ez? Zaintzea, nik behar dut eta hori hola jarri ordez, behar dena, zuk, ez? Momentu honetan, mugikorra zibiltzea eta nahi kasuitea. Behar dut esan dut berriz, baina ez da beharra, porque zure pertsona, hain naiz, zuk inberko zendukena sartzen hain naiz, orduan, laugarren elementuan ja bai eskaerak edo ekintzakin nahi dugunean, oain bai sartuko dugu, ze modu konkretutan nahi gustauko litzeak, nire behar horiek, hartu hemen hauetan, konexio hori edo elkarri, hemen hartzea, nola nahiko nuken, orduan izan nuke, ostras, 5 minutu, ordu erdia honetan egon gehanean, gustauko litzeak, disfrutatzea, hemen gauzak partekatzen, eta posible dezu, medukura ustea momentuz, eta 5 minutu bek nahi eskaintzea. Hori izango litzake, modu ortopediko da angelitu alda askotan, baina urrats guztiak ere, mana bota litu, baitu, hemen gendela, zela izango litzake, zela ingo zinuke hori beak eta sentimentuak, beharrak eta eskaera, dana, ze saliko zinuke? Modu formalean? Modu formalean, bai. Formalean izango zan, ikusteten nian hemen izketan nahi gehala, eta mugikorra hartu ezula, konturatzen ez ni frustrabiten naizela, eta molestatzetela honek, zenderetzako importantia da. Momentu honetan, nire, gure arteko konexioa zaintzea, eta horretikan posible zen duke, mugikorra ustea itzeiten nahi gan bitarte honetan. Oso ezberdina, esatea, jovenera beti zabiz berdin, hostia, kendu telefonoa ja bengoz. Bai. Eta haure, esan dut, modu formala, eta gustatzen zaitu bain haure desberdintza, ze izaleki modu formala eta informala. Eta informala ere, depende, zeinekin hau, ze kontestutan hau, eta ordenal daulaiket, eta, horre, ja, gero, bakoitzak gure jerga edo gure estiloak topatzea ere importantea da baita. Bueno, laurratxak kontauta, espres eta minikastaro askar baten. Claro, kontu da, olako egoerak egunean ziar duzkula
pertsona bezala, ezitzaile bezala, guraso bezala, bikoteekin, lagunekin, ez? Etengabe dukula ditzakiak, holako komunikazio bortitzan trebatzeko. Claro, honek denbora eskatzen dugu eta kontzientziak eskatzen dugu bai. Horregatik guk egin joanean autokolektibo egin joanean Txetxilpurdi elkartean, zan, guazen tresnak eskatzea, eta bakoitzak egin beharko dau, bere egunerokoan, aukeratu non hasikoan erabiltzen, da non hasikoan ikasten, da non hasikoan begiratzen hau. Oso pertsonala dan kontua da ere, ez? Bai, pertsonala eta esan duzu bezala, eta zuen kasuan, egin duzuen autua bezala, kolektiboa ere. Izena da. Bai, nik uste laguntzeula baita ere, kolektibotasunea ematea, baina batzutan kolektiboan edo, lan esparruan edo gauden zen, bestea ez dago prest, eta orduan, claro, importanteena, gure izango zen, ez? Kasu honetan, erabili deun ejempluan izango zen ni neu, bai? Baina nik hau neria argitzetenean, interesantea da baita ere ikustea, hau da nahi paezatzen nahi zaitena, eta guain, espazio badakat edo disponibilidad badakat baita ere, bestea ize pasatzen nahi zaion ikusteko? Zelander mobil hartu bazu, zeozatik hartu bezu baita ere, zeo zer gertatzen zitzaizun, beraz hori ere, lau urrats berdinekin eukiko genduke ikustea empatia deitzeara. Lehen oindetena, eta esan deun formalean espresatzea dakaten hori asertibidadea izango zen, eta bestea, guain, nahi hau pasatzen zait, baino, eta bestea da, empatia deitze dion hortan, Martxalek ere lau elementu berdinekin laguntzigu, ez da, ikusten, mugi hartzen ezean, igual, zoze urgente dakazu, edo igual, konversazioa, ez, aspermen edo nekatxua iten nahi zaizu, eta igual nahi zu pixkat, ez dakit, ze pasatzen nahi da, holako zerbait gertatzen nahi zaizu, gustako litzaizuke tal, hau bestea, empatian, importantea baita ere, bestaleko hori ikustea, eta goain izan dezuna, kolektibotasun hortan, ez da, pertsonalki gertatzen zaitena, nik laiket nahi gertatzen nahi zaitena, eta zuri gertatzen nahi zaizuna. Kolektiboan edo bestalerdia ez da honean, gai hauetan sartzeko, edo profundizatzeko, edo ez da holako, horre, ni neu pertsonalki badakat alderdi hori, lantzeko edo ikusteko, porque batzutan jartzeko, eske bestiak ez bau nahi, nik hemen ezin dut ezerrein, bestiak ez bau hitzein nahi, nik ezin dut bestiak hitzein, bestiak nahi izango beharko balu bezala, edo bestiak ez bortizki etorri beharko balu bezala, nike komunikazio ez bortitza aplikatzeko. Eta hori ez da hoian ere esku, ez da, orduan, uste parte importante badala, esan dezuna, norbanakoak indezakeguna, kolektiboan ere indezakeguna, baina kolektiboa edo besteak ez badaude ontarako, oindikan guk jarraitu ezakegu, besteai nola behiratu nahi diogun, ez da honean prest. Entzute empatiko hori, aplikatu aldo, ero jarri aldo martxan, ez? Hoi da. Gure esku dago. Hoi da. Vale, adierazpen zintzua, entzute empatikoa, askar baten, kontuta laburratxak, espres. Aipatu duzu behin egizeta elkarrezketa honetan, Marshall Rosenberg. Marshall Rosenberg izen zen, hau egituratu zeban, edo ekarri zeban pertsona. Eta, behin baino gehiagotan, erreferentzia iten jatuzuk Marshalli. Eta Marshallek basokan badauka liburu bat, komunikazio esbortitza, bizizkuntza bat, entzun dut zugula behin baino gizotan dela komunikazio esbortitzaren Biblia. Niretzat, Biblia, zela konsideratzenik, bai. Liburu hau euskaratu ginen dela 2008an, uste dut, 21 bat hasieran, eta hau euskarara ekarri ginoan, eta euskeraz irakurtzeko aukera badaukagu, zer superatzen dauz zuretako komunikazio esbortitzan liburu honek, bizizkuntza bat. Nik uste justo liburu hau, ze liburu gehiago ditu, Marshallek, baina hau da, bere modeloan printzipio oinarrizkoiek jasota daudena, gaina kontestu desberdinetan, eta harreman desberdinetara eramateko moduan, pausuak oso ondo argaitzetuna, niretzako da, esan dut bezala Biblia, eta hor mesanotxean eukitzeko moduko zerbait, ez? 40 hizkuntzatara dago itzulita, eta horrekin ikusten zerbait esan nahi dula, ez? Eta horietan, euskeraz ere ukitzea, niretzako kriston
notiziona eta oso pozgarria izan zen, eta bai, eta nik arro, jute naiz lekura, esaten liburuak, eta guain jauskeraz daukao, txatxe liburu diri azker, Bai. Eta, hizkuntza baino gehiago dala, baina, karo, hemen eduki desente dago, eta zu zeukitza aurre egiteaz gain, karo, hemen parte hartu zinuan ere, ez zuzentzen hizkuntza, baizik eta zuzentzen, atzean daren edukiak, Juan Batismo ordo badare, adio bidena. Bai, eta nik uste oso bikaina intzula euskeratzen Diego, bai, eta euskeratze hortan, alderdi teknikotikan xapo, eta gero bestetikan, kontenido esan nahi, modelo honen esan nahi hortan hitza oso ondo itzulita baldin badore, ñabardura asko daude, erresa dana ez ajustatzea Marshallak eman naizun mezu edo zean, eta orduan horre inun nire aportazioa ajustatzeko harik eta hauekien, ez? Bueno, liburuaren portadan, Oiane Sánchezekin zan portadan agertzen dira jirafa eta txakala. Bi komunikazio bortitzaren bi animalia. Metafora bezala ez da erabiltzen ditugu, Marshallek aukeratzen zituen. Kontuko zure pixkat zer dan jirafa eta zer dan txakala? Bai, txakala erabiltzen da, bortizkeria representatzeko. Hemen, kontu handia baita ere, ze pertsona batzuntzako baita ere hemen badago animalia hauekin, zeatikan animalia hauek pixkat, zerbait ona eta txarra bezala zaurditzazkegulako, eta justamente, lehen ozan dugun bezala, ez da komunikazioz bortitza txarra dela eta komunikazioz bortitza ona, hori da, ez da txakala eta jirafa ere, ona eta txarra bezala, ez? Orduan, txakala bortizkeri bezala erabiltzeko, Marshallentzako ezaugarriak zauzkan, asoziatzea batez iluna hainbat jokara jarrerekin, ez? Adibidez, oso altura bajua, perspektiba, oso motzean, zopatzen dunakin, reakzionatzen duen. Askotan beharrezko dela. Bai, eta animali honek ere, bere bizi iraupeneako eskerrak hola aktuatzeun, eta horri esker jarraitzeu bizitzen, ez? Orduan, bueno, aktuatzeu reakzio hortatikan edo ospa eginaz, baita ere, ez? Eta hau gizakion hizkuntzara ematen deunean, gizakiok ere ikusten deunean, gure etzako importantea dan aspekturen bat, arriskuan dakaula, edo ez da hola, guneko genuken bezala, gure horren alde burrukatzeko modu bat, da eraso egitea edo defendatzea edo ies egitea. Orduan, pixkat hori representauko luke, bortizkeri horrek, txakalaren irudiakin. Eta jirafak aldiz, animali bezala, altura, bakigu, animalirik altuena da, eta orduan horreke perspektiba zabal bat eraguntzen dio, eukitzen egoerekiko, eta antenatxua dazka, uinak perzibitzeko, eta gero animali honeke bihotzik handien omen daka, bombea erdilolako oso fuerte odola goraino. Aiatzeko orduan. Hau, ezaugarri hau ere, gizakion hizkuntzara pasatzen ditugunean, edo errealitate honetan, gizakiok jartzen ganean, egoeratan distantzi bat hartzen, eta ez hor, sartuta gaudenean, mehoi hortan, bezikan, distantziekin ikusten, eta intuitzen edo perzibitzen hasten ganean, lehen osan deun konexio hortan, ze pasatzen nahi zainei, nola da, zatik hau, eta bestalia, ze pasatzen nahi otea, intuizio hori perzibitzen, jartzen gehan inean, eta gaina, bihotzetik konektatzen gehanean, horrek gizakiok, ez da, plan hortan jartzen gehanean, egoeran elkar ulertzeko, edo espresa nahi detena espresatzeko, besteari epaitu edo erruak botagabe, eta besteari ere ulertzeko, eta empatizatzeko, eta formato hori hortara eramaten gaitu, ezaugarri hauek, eta hortikan ere, egoerak kudeatzea, irtenbideak topatzea, bat dijoan ezera bat izango zen. Ez da orduan pixko bat, animali honek ere dauzkan ezaugarri horiek asoziatzen eramaten gaitu Marshallek modu hortan erabilizunean. Jirafa eta txakala. Egunerogaz txakal, egunero izan gaitzezke jirafa ere. Sortzen dauko totalmente, bilak aigia egunero segurazki, ez? Eta bilak beharrezko. Bai, eta esango nuke bilak egiten nahi geanean perbada batzuk esango duke baina eske oso txakal nahi, oso txakal nabil. Igual gustako litzeakena, baino, ez? Gehiagotan naho, edo etapa baten naho modu hortan, ez? Baina aziran esan duten bezala importante irutizik baita ere, ez da, aitortzea eta rekonozitzea non hain naizen baita ere, ez da, modu jirafan, eta jirafake lagunduko diula, txakal nabilen
momentu asko edo gutxi hoietan, nire jokara jarrera torpe hoietan, nirekiko ulermen hori, eta nirekiko onarpen hori, eta apoio hori ematen, aldeten neurrian, evoluzionatzen juteko, eta txakaletikan, eraldaketa hori egiteko jiraferontzez. Bueno, hortzen erronka, hortzen aukera, hortzen dauku aukera bat, bentsat, komunikazio esportitzak eskintzen dozkuna. Maitzen jomeako asean erea. Bueno, guztuak, baina. Ez da, Peru zema denbora goia zein ja, edo marrea paso bat nada ez, baina. Amaitzen joateko, nera basabiz esan duzu materiala sortzen, liburu disente argitatu dituzu, ez hitzaintzako, gurasoentzako, gitarra batekin ikusi zaitu. Bai, azken urtetan ja lanea gitarrakin. Lanea gitarrakin. Eta ikuskizun bat beha martxan dago, ezta? Bai, gatazka edo aska, egia zan asko disfrutatzen deun ikuskizuna da. Eta iruditzen zait, formatua ere, erakargarria dela, nahi bintzat alaite zait, eta ikustea jundienek edala esaten dute. Gai hauek azkenian badutelako bere sakontasuna, eta bere pixuak ere badaukate, eta osnarketa, eta norbea ere juten gara, eta nika. Eta, ikuskizun ontako plato fuertea esango nuke, gai hauek dala lantzea, baina humoretik, eta musikatik, ez da, beraz, kodigo haueken ikustez, asko laguntzen dutela, eta jendeare, reflejautat, identifikauta sentitzea, baina, humoretik eta norbere buruatik ere parrapiskateiaz, importantea dela. Ederki, guk liburua euskaratu ginoan, bire laguntza izan ginoan zeuria hasieratik jarraitzen dugu, atxilira gerturatzen den ezitzaile guztiek, oinarrizko formazio bat jasotzen dabe. Falta jakuna da, igual, honi egunerokotasunean urtean zehar, ikasurtean zehar nola emon jarraipena, nola jarri hor, bakoitzaren baitan gelitzen da, baina ez da autokolektibo izan, nola inaldugun hori, ez? Proiektoren erdigunen ekarri. Poliki. Nik uste parte importante bat, da norbeak, ez da, baina gila da norbeak bakarka egitea eta konstante eta jarraipena ematea, errez deskonektau gaitezkela, ez? Eduki berdegu oso garbi eta, ez, eukitzea habitotan, eta, beste modua da baitere, zuen elkartetikan ere hain, ez, garbi dakazuenean, honekiko apustua egiten dezuela, horrera ikustea ze modutara, ez, sartzea habito txikiak, ez, elkartzen ganean, bilerak dazkaunean, ez, mezutxuak, bizkat, hause beha bezala, ez da, olako gauzak, nik uste laguntzen dutela, txak, horre eukitzen, eta... Presente goten. Hori da. Nerea, eskerrik asko, urte hau guztietan bide lagun izatearen, eta gaur kontan, embajada hontan placer bat, gustu asko, eta, amaitzeko itxura nahi dugu hartzia, bideo podcast guzti hauetan, gure gonbidatuei, kasuntan gonbidatuari, abesti bat eskatu, eta horrekin amaitzea gure podcasta. Zein da segaitxik aukeratuko dugu? Abesti bat bada asko markatu ziana, lastana, latzenena, gustuko zitzaian, eta gaina gitarrakin ikasi nun, eta disfrutatzen nun asko abesten, abesti hori. Baina gero, momentu puntual baten, lanketa baten sartutan egonean, lanketa hortan nola batean abesti hori jarri zan, eta nahi beste buelta bat eman zian, esan nahi edo nik ere bizi nun esperientzi konkretu hortan abesti horrekin, eta orduan horrek ja markauzian asko, bale? Eta beraz, abesti honi badiot, alako... takit, kutxuna bet, bai. Ederki, handuritzen jatzu, honek iramaituko dugu, eskerrik asko, eta elkar ikusiko dugu. Mila esker zuei ere, eskerrik asko, Lander.